Bueno, munduko txapelduna izatia hori ore bada, karga bada, txian zezateizue, nola biziezu, momentu hau? Bueno, munduko txapelduna izatea aspaldi lortu neban, baina badia urte batzuk ja. Hombre, beti gogoratzen da, baina egisa zan, gurea ere, kirol minoritario bat danez, ahaztu ere, azkar ahaztutzen da, baina ez nire gandik eta ez nire familiakoen gandik beti gogoan dakau. Horitzapen politxa daukat, eta bueno, niretzako importantena da ordutik ona, beste lasterketa asko inditxutela ere bai, eta hor jarraitzen dutela egurra eman aixan. Kontatu, noiz izan zen lehenengo aldiz munduko txapelduna izan zinana? 2011an irabazin eban munduko kopa, eta 2011an ere bai Europako txapelketa, eta 2012an munduko kilometro vertikal txapelketa. Jope, eta ordutik honea, esan dezu leheno izan zinela, baina ordutik honea esaldia etorri ere bai garaipenak eta munduko txapelduna etxe izan berriro? Ez dut berriz ere parte hartu, hartu neban parte 2016an, baina laugarren izan itzan, eta aurten berriz ere parte hartukot. Ona. Bueno, guain, en Espaini mailan, euki ezu garaipena guen dela gutxi, ez da? Espainiko kopan. Espainiako kopan eta Espainiako txapelketa. Espainiako txapelketa hori irabaztiakin lortu dut munduko txapelketara joateko pase hori. Vale, ados. Eta ez dezu aurrena salto inber Europa mailan eta gero Europatikan mundu mailan, o nola izaten da hori? Independentea izaten da. Egoten da Europako txapelketa alde batetik eta munduko txapelketa bestetik. Independenteak dira. Eta gainera gaur egunean dago mendiko federazioak antolatzen daben txapelketak eta atletismoko federazioak antolatzen ditxunak mendixan. Izaten dira ibilbide perfil diferenteak. Vale, eta orduan, aurrena izan bihartzean munduko kopa juna izateko? Edo aurreneko bilak, irurako nola izate hau? Espainiako txapelketa irabaztea gaitik pase zuzena daukatean munduko txapelketara. Vale. Bai, hori izango da uztailean. Baina gero, aparte, eserikusirik ez daukan mundu mailako zirkuito bat egoten da, Salomonek antolatutako Golden Trail Series izena daukana. Bueno, hau belizto daukazu, Oso ondo, betu, hemen azpilan, tablan azpin dakazu kajoitxo bat, tabana bertara, eta gero honeak harri. Eta hau esek ere bai honea, botako ditugu ja organikoa. Oso ondo. Eta, bagoaz martxan. Bueno, eta nola dijua aurteko munduko txapeleta, karri txapela mila junbiarko zea ez da? Bueno, han txapelik ez duzten mongo, badakizu hori Euskal Herriko kontua dia horrek, baina, ontxe bertan, gutxi hasi da munduko zirkuito hori, Salomonek Golden Trail Series antolatzen dau, eta lehenengo lasterketa izan da Oia de Nuria izena dauka, Katalunian eitzen da, zegan maizkorri pandemia dala eta kanzelatu danez, beste honek ordezkatzen dau, eta ja martxan geha. Eta segan maizkorri, zuge hor garaipenak ekarritu zu, ez da? Hor bai txapela eraman dezu, etxean, behin maioretan. Hor bai, bi aldiz gainera. Hori zozen berezi izan behar du, ez da? Bertako txapelketa, eta... Bai. Lehenengo urtean guztiz sorpresas esan behar neban, baina, ez da sorpresa ere, ze kontua da, zeu zertarako entrenatzen dugula, eta, beti daukazu aukeria irabazteko, ez? Baina, bigarren aldian ja, nik esango nuke gehiago disfrutaune bala. Gainera koinziditu zeban Salomon taldean sartu berri nintzala 2012 urtean, eta Salomonek patrozinatzen da benez segamako lasterketa. Eman zenion premio bat. Presio gehiago bezala sentitzen eban, eta irabaztea izan zen alibio edarra. Ona. Eta taulako garaipen batek eta gero, zen bateizu, indar gehiago, edo gero exigentzi gehiago, edo nola sentitzezea urrengo txapelketetako? Neri indar gehiago eta motivazio gehiago. Bai, exigentzia, ni nire buruarekin oso exigentea naiz, baina baita ere dakit relatibizatzen gauzak eta oinak lur gainean eukitzen eta esaten, berez kirolenek ez digu jaten ematen, eta egin behar duten lehenengo gauzea da disfrutau. Alik eta esportzurik handiena hain da entrenatzeko eta egunerokotasunean kiroloni eskaini ze denpora, baina gauza guztien gainetik disfrutatu.